Odolaren mintzoak gea, talde Usurbildarra, sortu ginen orain dela 15 bat urte. Eta, bueno, hau gure Auskor zedia, hirugarren lana da. Hasiera natea genuen maketa txiki bat, eta gero beste bi CD. Eta, bueno, diskonekin buelta bat ematea gatoz gure musikai. Ze horre geldialditxo bat eduki genuen pandemia garaian. Eta, bueno, pandemian ondoriotako bat, Odolaren mintzoan disko hau izan da. Auskor diska berezi dela, diska kontzeptu bat dalako letren ikuspegitik. Letra bakoitzak hitz egiten du hauskortasun baten inguruan, bai norbanako zen kolektibo bezala kolpatzen gaituzten edo paratzen ditugun hauskortasun baten inguruan. Eta, bueno, uste gure lanik helduena dela zentzu batean, eta letre dagokienez, baita estilo hori dagokionez. Bada kanta bat diskuan logika horrekin hausten duna eta aurretik grabatua izan zana aurreko urtean, izena duna Dos Pueblos Una Voz. Filtro 25 urte izena zuen hasiera batean, baina moztu genuen erdira, eta bertan kontatzen dira 96. urten Montevideon gertautakoak, ez? Nik uste historio esanguratsua, bezain ezaguna dela. Ze izan liteke agian mundu mailan Euskal Errefuxiatu politikoen alde eginiko mobilizaziorik handiena, ez? 96. urtean, Felipe Gonzalezen gobernuak estradizio agindu bat ematen du hainbat Euskal Errefuxiatu estraditatzeko, eta bertako mugimendu politikoak, herri mugimenduak elkarlanean, herri arresi erraldoi bat antolatu ostean, polizia sartu zenez, estradizio agindu hau betetzeko asmoz, eta bertan bi gazte erail zituen, eta oraindik ez da argitu, ez, bi gazte horiek nor hil zituen, eta oraidean dago, ez, Fernando Morren eta Roberto Fakal, eta haien omenez eta haien indako abesti bat, oen diskoan dagona, eta laguntzen duen mintzat ikustitzi hori ezagunago izaten, eta bi herrien arteko lotura hori sendotzen. Erreferentziak eraikitzean dago nustez klabia, eta erreferentziak eraikitzeako orduan kultur ekosistema guztien eragin behar da, ez? Eta bakarrik momentuan dagoen mainstreamaren bultzada hori, baizik eta orokorrean, bai hezkuntza munduan, bai aisialdian, bai etxeetan, bai militantzian, esparru ezberdinetan elkarlanen aritu beharko genuke erreferente euskaldunak bultzatzerak orduan, ez? Minorian gaude, ez? Dudik ez dago gaur egungo globalizazio kultural honek eraman gaitula txoko batera, eta txoko hortatik ateratzeko ez dago besterik elkarrekin lanean aritzea baino, orduan formula sekretuik ez dago, erreferenteak sortu eta erreferenteak sortzeko elkarlana kultur ekosistema guztian arten, ez? Sortzaileak, konsumitzaileak edo zaleak dianak, hezitzaileak, guztiok pixkat norabide berdinean lan egin, euskal kultura bihurtu ez dadin, zerbait txokoan dauna eta... Eta gero zerbait berria eman beti gaztiei, eta batez ere gazteek ere izan dezaten erreferentzi bat hemendik gure herritik, gure hizkuntzatik, ez? Eta ez beti kanpoko musikatik edo beste hizkuntzetatik edo datorren musika bakarrik ez izan ez dezaten, alegia gure kultur ingurutikan zerbait eskaini, zerbait aportatu, eta behintzat erreferentzia hori eduki dezaten behaiek ere, eta teklana batzutan asmatzea eta bestatutan ez, hori zaila izatea, baina printzipioz behintzat asmo horrekin eta helburu horrekin, ez. Visible bihurtzen, nik uste eskentak inoiz baina handigoa, hola. Hoi da, bai. Erdigunean kokatzea eta erreferente bihurtzea, hortako esan dutena, ez? Elkarlan handia bihar da, ze hor da, Eta geroz eta zailagoa da baitare. Lortzia... Gero ez da aukera handigoa dago, baina gero ez da ez galduagoa gaude aukera hortan, eta bombardeoa hain da zabala, eta bombarde horretan kuotak hain da markatuta, non askotan bombardaketa hori egiten den sala de makinaz horretan inorrezta gaunez, zaila da, ez? Gure referenteak zabaltzea.